Kaixo, egunon, nire izena Ainara Portalarrañaga da, eta gaur Durangon aurkitzen gara. Jon Charles Nabe Basterretxea Uberuaga daukat nire alboan, eta 2013ko azaroaren 19an aurkitzen gara. Lehenik eta behin, elkarrizketari hasiera eman aurretik, zure baimena beharko genuke Jon, elkarrizketa grabatu ahal izateko eta bilarko gunen jendeatzat eskuragarri egon dadin. Zure baimena ematen diguzu? Bai, aski, bai. Bale, primeran eskerrik asko eta elkarrizketari hasiera emango diogu. Bueno, lehenengo Jon nahi pixkat komentatzea edo, zer oroitzapen dituzu edo zer rekuerdo dituzu zu txikila zinenekoa? Durangon jaio zinen, ezta? Bai, baina zelan zer rekuerdo. Txikila zinenekoa, arreba bat ere badaukazu, pixkat zarragoa dana, ez? Bai, ez dakit segurozun esatie. Eskola jute zinenekoa eta... Bai, eskola jute nintzen, da... Eta zure txikitako lagunak edo, gogoan dituzu, guatzazea txikitako lagunak? Bai, 6 lagun hitz ginen, holan da, bizikletaz da, alkarraz ikesi ibiltzen bizikletaz da, alako gauzak gurezu zati. Bai. Eta, komentatu diguzu pixkat, zure aita edo egon zala estatu batuetan, ezta? Bai, bai. Eta zuek txikilak zinaztenean, aitak kontatzen zizkizuen Estados Unidoseko gauzak? Bueno, batzutan. Esate baterako nire aiek ez eukan ulerik eta zegaitik ez dugu ulerik eta Ameriketan aiziek ez uzten da, holako gauzak. Eta komentatzen ze urtetan juntzan bera? Gutxi gora bera? 52 Ondino ez eguanan kontratarik. Gaur egun ez dakit baina ni jun nintzen nien kontratu eta jun bizinen. Da nire eke jun zanien kontratik orduko izen zan. Eta nola juntzan, norbaitek eskaini zion edo... Ez dakit, hori ez dakit. Ez dizu behin edo kontatu edo amak edo... Ez juntzan bera, da gero bere kuñetue beruan, iraman arrebie, gaur egun ondinoan dau. Bai, da... Pedro Beruaga. Zertan Durangokoa ere bai? Hoizen jaixokoa, amana nahizie, da ondinoan dau. Juntzan eta etorri izan handiko 25 urtera. Nik 15 urte neukestazan nien, ez hautu inaben lehengoz. Aita? Ez, nire tio Pedro. Beti gul, gestuek eta hola nik jena bezan da, tio Pedro nitxuri edekozu ez dakiz zer da. Nor da tio Pedro, nor da tio Pedro da, 15 urtaz ez hautu inaben. Eta zer suposatu zen ezautziak edo? Bueno, ezautzi, tio Pedro, Ameriketatuko tio Pedro da. Brometan esaten bebai esatuzten bera. Basatoz ni azuñana eta, venga, justo graduau eskolarra, bueno, ez nabenetara, baina ja FP-ra sartzekotan, da esan dutzen, venga, guazen Ameriketan FP ni letxez. Da, azkenien ez. Ez hauzten 18 urtera arte, itxainen biozule ez dakiz zer, da... Gero justo desgrazi pasabakun, haiti hilzan 17 urtaz. Da, ibili nintzen hemen bierra topetan nolan. Gogoratzen Fundizion de San Miguel hor, bierran bileku nintzen, da ez hauzten tipuek ez, ezkemene bakarrik emoten du lana jubilauen semiei edo da. Esan nintzen, por tu regla de 3, ez duztien mongo bierrik inun bez. Haiti hilate pasan aztien. Da hori, deitu tio Pedroi, da azkenin azte 18 urtein orduko lanera, Western Ranch Association kontratu hitzen damen tipuek. Zure tioak edo insistitu zezun, tio Pedrok edo insistitu zezun juteko edo, brometan? Ez, tio Pedrok zineztu bez. Ona zatozela, ona mendire, bueno. Eta txikitan, aitak edo zek komentatu zizun, aita ere urte dexente hon zan Estados Uniosen, ez? Bai, 12 urte.
Hiru urte bakotxien etorrit esan. 3 hilabetero egon hemen, da atzeralde. Eta 3 hilabeteko oitako baten ez autuzun zure ama edo? Nire ama ez autut eukiban. Bai. Nire jen ama eskondu inzien, da gero hain Ameriketa 3 urte. Hori gaur egunok iten dago. Etorri, itxaron 3 urte, egon 3 hilabete, junda etorri, holan 12 urte egonen bida, Gaur egunen azte buru bat bezdaue, gentik, Eta, orduan, gutxi gora bera badakizu ze urtetan edo ezkondu ziren aita zure eta ama? Ze aita esan dezu, 52an juntzala Ameriketa? Bai, 14 igual. Bai, holako baten, 53, 54, holako baten. Orduan, hemen ez altzezian, eta... Eskondu eta handikan gutxia? Eskondu ezin dut esan, eskondu ziren. Bueno, baina Ameriketa jun horretik... Ameriketa jun horretikan. Kendue 12 urte Ameriketan, baina entreke 3 meses etarte batetik, gure beste urte bada, 13 urte, 52, no, 54 lan pentsetan puzala Ameriketa, igual 41 ezin da izen, tu ez izin da 41. Bueno, pixkat Ez dakit. Eta, zuek orduan, aita Ameriketan, zuek hasi zehazte edo ez izazte hemen Durangon, aita ere Estados Unidos egiten bitarra. Ez justo aietorri, Bai. Aietorri zan, hori, 53-tik amalutik, 76ero, dira 13 urte. Bale. Eta, hori, nik eukibinaben bezan nahi bat nontzise haue. 7 egun bakarri bizizan. 78 nire arrebie da 79 eta nire 70 hori nire jetorriko zagan 76 horlan. Eta txikilak zinaztenean ez zizuen esaten uleanaz gain, ez zizuen beste zehose komentatzen? Bai, gero nire arrebiek monjetan ingles ikeste ban desde primero de GB beti. Da, hori aita zela na ingles da egut da, gauza batzuk goratzea bazan. Bai, goatza zan... Ingles asuntuen holan, askorik ez da, baina, bueno. Reakzio za ikasizun orduan inglesa edo... Bai. Moldatzeko modun bakarrikan? Bueno, nire moldatzeko modunik ez zion. Baina... Bai, holan gauza batzuk, bai. Eta, zehazte gehiago goatzen duzu edo komentatzen zizuela, igual behin otxuen bat edo azaldu ardilak endu nahien edo zerbait edo piztiren bat edo gabien azalduta? Ez? Ez da galen da goratzen. Gara, hortan, zer bizizan? Karrokanpotan edo karrokanpo moduko baten edo... Nire aike bai. Bai, zure da. Bai. Ez hori depende de terrenue. Bai. Nigo nire zen terrenuetan, da joko nortie. Da orduen da dana, gora eta bera, ez dau biderik. Da karrokanpuaz, karrokanpu da hemen lehen jiteanuek ebiltzezin bat, igul atximinixe barrutik, da karo, da gure terrenotan olako karrokanpuaz ez izela juen. Gu ginen karrokanpuen, hilebete udabarri zen, da gero negur orduko beste hilebete, bidie dauen bitartien, baina mendixen, gero lau mulo kargi eruteko da zaldixen horberak. Claro, ez da biderik ez. 10 egunera etortezanen kargaue, jateku eta karten, darduntze kartu itzun. Ez, kanperuen neo izen nintzen. Zu izan zinena bai? Bueno, ez que... Bai, gero. Ez, Kalifornian ero leku lauetan, ero batutan egoten di hartzain bi, da kanpero bat. Kanperu juten degule hartzain batean, jateku egin, ogiz egin, ero kanpu mobidu edo bidabena. Baina ni hona zen lekuen hartzain bat, kanpero bat.
Eta aita egon zan beste norbaitekin? Hartzen modun? Ez. Bera bakarrikan zeon? Karo, bera bakarrikan. Olako karro kanpo baten, egoten da bat bakarrik. Karo, ure eta egurre eta enkargatuak ero, debaz, ekarten dago. Eta badakizua zure aitak eskribitzezun edo etxea edo amai idaztezion edo... Ez dut uste. Ez dut uste. Bazek izen, ainiraiek irazten bazek izen, baina ez dut uste. Ez zuten hor bitartian, tartian? I don't think so. Horten bazak iten ez dut ezan, eta ez etortzu ezan. Joder, ni por ejemplo, neguen, Parisino jazten da ardize bilotzak egiten jazten die, da orduenan telefono errantxuen, da orduen igulgaba baten esaten da, nire ama gero laure ditu bitze, eta hartu telefonue, eta ordu bat eta erdi lagun bat az telefonotik. Jode, karo, urte bete eta piku danak kartaz, lagun bat aukina ben, 36 karta bota ustez. Berrota bi hilebetetan, 36 karta, izi hilien karta bat. Eta, aita zezon aldetara esan dezu, juntzala, hartzari, zure aita? Zelan? Zezon aldetara esan dezu? Zona bardinera, bueno, bardinera. Aidajo. Claro, eso que Aidajo ez da, Aidajo da... Bai, handila da. Claro, hori da. Eta, aitak badakizu ze bidea entzun edo hegazkinean edo... Zehose komentatzen zizuen bidaian inguruan edo sentsazioak izan zitunak edo... Bai, bueno, sentazioak lehen inglez ez bez da jute zile pakete baten moduen. Hemen paparrien ipinit, lehen Nueva Yorkera aietaz ari nien, elguarte bat Boise, o Idaho, polizi bat, tipo bat, a ber, tu, Chicago, paki, tu, paketi moduen. Bai, ganadua bezala. Bai, alan juten ziren, alan egiten ziren. Gero aeropuertuen ero enkargau, ero bat amaten gozan bile. Ni adibidez, Nueva Yorken abioi galdu inaben. Ez hauztien Puerta Fori, 40, da sartu nintzen abiora, da bileti ikusizten nine, ez hauzten, ez, haue Saleizirire juteko, haue Fori guan da ati eta jaju nintzenako, ati ez arratzen abioi marcha atrás, da zein goten, information. I don't speak English, I speak Spanish. Itxaroteko apur beta, etorri zan holan kolore bateko bat. Bori, bileti galdu ez dakizer, da azken ine ez eguen egun hortan buelo gehiza, da zauzten, bizier jumbiko za, eta zelan bizier. Da bai, urten horra kanpora, autobus bat ikustozunien hori zeipinen amena Hilton, sartu barren da hotelarungo zaitu, da biziergo zine karriko zaitu, eta ni, zer? Urten Nueva Yorkenan kalera, da Don't Walk eta ipinen, telebizine moduen. Da, itxaron amenan, autobus etorri zan, june hotelera, hotelin atza, bardin, I don't speak English, speak it. Da hori, bueno, urrengo gunien bardin goizien da, azken egun bat berandu aliau nintzen. Nire tio, Pedro, itxaienan, da, hau da, itzela esatuzten. Maletak aiau aeropuertu eta gizona falta. Normalen alderantzuz izatea. Bai. Eta, nolakaz pixka suertatu zan ideia hoi, Estados Unidosea edo Estatu Batuetan juteko ja hain berandu edo baialaro eta marreko amarra? Ez naben, hemen lanik gauki. Ez hau dut aile hil zan, da ibi nintzen hemen bierran bile, da ez naben ezer lortu. Amazazpi urtaz esperientzizerik ez zebesteko zuta beta, ez dakit. Eta noiz bururatu zitzaizun? Gogoratu nintzen, undara irurte, tio Pedro, que zauzten amazortzi urtaz jean ez dakit zer da.
Da, ingurosune, nire tia da, danaz barrezka. Zu Ameriketa, zezatutzu amak ekarri beko dendatik 20 barra bat eta itxain ama, un telebizio ikusten da. Hola, egize da, ez da, baina, bueno, cambio radical. Irteera bat ikusitzen orduan Ameriketa. Ba, ini jakina benan, danak esatuztien. Etorriko za, Ameriketa zu etorriko za, bueltan zu batza. Bueno, Ameriketa, ai, juen. Azken ba, eutzi. Zertan, pixka kontra iteagatikan? Ez. Kontra iteagatikan, ez, baina. Igual gaba esatozu zeito nik hemen ez dakiz zer da, esatozu goi, da arakunde behan bezein gopa. Una kontrarrestar, o... Hemen txartona, da han bezelan ona bazaitxik, etorri nona, han bena egon ondo. Da, ero pentsatozu hemen euskaldune beti egon di. Esaten butzu ba, hostia. Jusaitxe zara, ez dakiz eran, ez da inorrez da, ba, gizonik ez ere onda, hostia. Han ze pasako da, baina beti ondi euskaldunek hemen, peruanok ikusten abezan, gizon txatxarrak eta horre pemendari da nina ongola, bueno. Aitak komentatu zizun edo, Pio Pedro komentatu zizun azkenengo urtetan hainbeste euskaldun hartzen modun ez ziela juten? Komentatu zizun edo? Bai, bueno, hori aiaute segixen. Nire enpresan, Highland Livestock, ba, lehen lau banda egoten di. Lau banda di, ba, lau rebaño. Da, ba, diferentiek, da, lehen izietetzin laurek euskaldunek. Da, niku nintzen nien, bakarrik bat euskaldune, da, neo aia nintzelako urte horretan. Beste jure, ba, txilenue, peruanue, arroz uri segaten den, jenti. Eta, pixkat, salto hori Estados Unidosera edo zein zenun ere, bai? Pixkat, aita kontatutako gauzak edo zuk bizitzeko edo... Aita komentatuko zizuen, ba, Estados Unidoseko ba bizi modua edo, bueno, mendilan itetzan amentzat zein zan. Ke, ba, oso bitxi. Aitak... Bai, zerbait, ez? Zerbait komentatuko zizuen, igual. Bai. Bai, oso bitxi. Babes, ni bentzuz deot. Eta amak komentatu zuzuen zerbait? Amak aitak nago bizimoduaz? Ez, nire txigena aita Ameriketan egondan holako asuntuik ez da... Bueno, komentau, bai, holako lau bostxiste, baina... Bai, hartzai modu... Jode, ni por ejemplo, nire asuntuen, osea, nien zelan eguna zen handa torrina zen, jode, komenten da 28.000 veces más. Lehen normala zan, ero, ez dakit. Ez euken, no le daban importancia, holan... Bai, agian, lehenago, sarriago jutezialako. Bai, normala hoi izango zan, claro. Eta, zu juntzen nien, bueno, jun aurretik Pio Pedrok esan zizun bizimodua gogor xamarra izatezala, eta ze komentatu zizun? Nire Pio Pedro adarra joten beti. Areke, hemen mendizen aize fresko edarra hartu, ur fresko edarra eran, da ere biziko za. Claro, Tio Pedro da, oizen gaixokue. Bizien guztien oizko puntan, vamos, dana dana in. Ez otzik ez katarroik ez erran katarru ez. Oso aktiboa, bai. Oso aktiboa, bai. Bueno, aktiboa tope. Handeko etxe bat, bueno, itxeman leku baten lana, gero hortue, txal bat, 150 hori asko gazta bazan urtien, mermeladie, tomatie, baina danaen botautea, baina, gerri etorte, bueno. Claro, hori da, beti zerbait diren. Gero bat txarto, que pasako da be. Txikiten da horre bai pasada dela txarto, Eta, beraz emat urtekin juntzan, gutxi gora bera edo, gaztetxoa zala? Nire aike hogeta zazpiaz, nire aike eruban Tio Pedro, bueno, eruban ero. Esaten da, bandi deitu ezkero bat amatek, beti errezago juteko.
Tio Pedro 27 urta zegoelan. Eta zure aita bai, 27ekin esan duzu. Bai, baina, karo, Tio Pedro nire aite, baina egule 10 urte gaztia beda, ero 8 urte gaztia beda. Eta, erabaki zen unian edo buruan zen unian hori, ideia hori Estados Unidosea juteko edo, lehenengo Tio Pedroi komentatu zen nion paperekin edo laguntzeko edo... Bai, karo, berak hori da. Berak topa ustenan lekue, ze enpresara june, zean handauz, igule 12, 14, depende. Estatu bakatzen dauz enpresa diferentiek ardixek esan enpresak. Bai, Setiles hemen, Construcciones Gutiérrez o lo que sea. Enpresa diferenti da bai tipuk, tiok topa ustenan enpresa bat. Karo, enkargau esan golu barkue, da leku onera, erusten, de lo malo. Nire izena, zuen enkargatua? Jose Luis Arrieta, golu barkue bai. Eta urte asko zera mazkin estatu batuetan edo? Arek, Bai. 18 urtetik. Zeukan 51, da nire modu kuntzan, 18 urtaz, da han, enkargatua edarto. Pikapa barruen, eru provizioiek, da hori. Eta, hori, Estados Unidosean juteko asmoa zenula edo, esan dezu pixka hartu zutela broma moduan edo, ez? Amak esan duzen, bueno, etorriko eza bueltan. Eta arrebak zer esatezuzun? Zer esatezuzun? Maria Jesus zure arrebak? Arrebak, ez. Ez zuen sinisten igual? Bai, sinestuko bane, ez dakit. Psikologa karrerin edeko, ez dakit. Eta, nun prestatu zenitun paperak edo? Zertzun berrizan zinen konsuladua edo paperak Bai, edo? destora, konsuladua bai. Eta zenbat denbora bihar izan zenun paperak edo? Pero, igul, ez dakit, igu astero. Bakuna batzuk beba eta ez dakit, beste futbolko papel bat ama bebina benero. Eta nola bizi zenun pixkat, zer sentsazio zenitun egun horietan paperak prestatzen ez zinela eta argi zenun nian? Flipetan. Zen iban egizien domeketan dolarra ez da belengo egize, ez dakizu da, ez dakit. Flipetan, ez daten, domeki da, miércolesan. Hiru egun barruen, azkenin bizena bizietan, Madrileran hori eta Nueva Yorkeran hori eta Ameriketan hori eta lagunekin eta lagune flipetan. Buah, la ibas clara. Cambio total. Eta zer juntzinean, zu bakarrikan? Bai. Edo beste lagunen batekin, edo beste nuk batekin? No, Ameriketan? Bai. Eta zein zenun? Bilbotikan atera zinen edo? Madrid. Madrid, Nueva York. Nueva York, Salt Lake City. Salt Lake City, Idaho. Eta zuk momentu horretan ze espero zenun Estados Unidosetik edo nola imaginatzen zenun estatu batuak izango ziela? Baina Nueva Yorken ikusi naben niñan, dongok eta lako gauzak ez nahen, pelikulak benetazko edien, no? Ez, digan ze... Nian aier nintzen ara, egun bi osaban etxien, da etorri zanen kargaue, todo terrenora bota egin bezan txaketi edo lau erropa, azkenin eruna bezan erropa, que usau bezin, zan hemen direko badana erosin naben, da 3 kilometro, hemen Madrilera jutilez kotxiat, antxabola batera, eta betu hemen olantxera bizimodue, da han egon nintzen, hilebete erolan, Jekuarez, holan, provizio etxe baten, han zan, Hotel Mirabaiez. Han, jode, teiatu etxie, benetazko etxie, teiatuzko, osea, ure karri biero lan kilometro bat uinez ero, baina fuego bajo,
hori norberako zino bier, lan egon nintzen bai ebetero, apur bete akostumbretan ero lo que sea. Da gero ja irusten beste hartzain bataz, agostuen ero ja beste hartzain bataz, ja mendire. Saco de dormir, ja ikusteko zer dan. Eta, ze pentsatu zen, lehenengo gaua batzen duzu, estatu batuetan pasatzen nula, esan duzu, juntzinela Madriletikan, Nueva Yorkea, horra, egazkina galdu zenula, abioia edo galdu zenula, nu pasatzen nun gaua hori? Hotel Hilton. Eta Hiltonen ondoren, ja, zer juntzinen, Salt City? Hilton urrengo bitxamonien, Salt City, da handik ahi dago, boizi. Haidin etorri eta behi jo. Eta ikainen juntzinen, ez da? Itxain lekapuru betero, 5 minutu. Komentatzen ari zinen pixka joan, ze sentsazio izan zen ditun edo, heldu zinenean ja, Estados Unidosea. Zentzen Hiltonen pasatzen gaba eta, bueno, ja lehenengo hilabetea oso ondo, baina gero ja, benetan ikusten dela zertan errealitatea edo, ez? Bai, hori da. Eta, goatzen duzu txabola horretan edo pasatzen du lehenengo gaua? Bai, gogoratzena, por ejemplo, esan nutzen enkargau eta hemen ure erateko eta hor dekozu. Nolako barril bat, da ure tazi esartu dira holan. Da pentsen haber, hostia. Como si sería un pozo, pero ez dakizu. Da, karo, horra ure ekarri miseiniun zeu, beste kilometro bi ero gorautik, zegoan beste etxe bat, dan baiturri txikitxo bat, ipinolako urbotie eta egule 20 minutu betetan. Karo, bete ekarri eta gero zan, ara barrilera botatien. Da zen ebeneko, la bestia. Bori, no hay grifo. Bai, agian hemen hain errez ikusten ditukun gauzak edo, eska komplikatuago. Eta, zenbat argi izan ditun zure kargu, hasieran? Lehenengo hilabete horretan edo, mantzizkizuten ardiak? Bueno, orduen 1000 ardi eta 1000 bilot. Ama eta zemero izetilez. Bai, ze momentu hortan erdi zintzuten edo zuek kainean bukaeran edo? Ez, pasetan dana egoten di lau banda. Lehenengo bandie di bakarrak, gure bezan ardi bakotzeko biloz bat. Bigarren bandie di bikisieke. Ardi bakotzeko biloz bi. Orduen bigarren bandie izaten digun 800 ardi bakarrik, baina 1006 bilot. Claro, azkenin 2004 buru di. Da hori, lehenengo urtien hartu naben, lehenengo urtien hartu naben, rebainu ere baitzen zan hori, 1000 eta 1000. Baina, karo, itzen zan ja, agostuen bilota saldu iten die, da saldute gero, karo, 2000ko bandie, gelditzen da bakarri 1000. Zer dize bilotzak kamiora doi, estrokara doi, ez saldu iten die. Gero, esatenako horrei ardizikuek, biloz barik bakarrik. Orduan, bueno, azte fazile de dominar. Ze bildotxakin zertzan, bildotxakin da, osenek ez dagoa. Karo, bildotxakin inbiezu bedarronen janjuten, bildotza loditu da izen. Ez dizara egon hiru egun leku baten gora eta bera. Azkenin bildotza ez da loditzen. Da gero bildotza salten dizenien, iten da media de peso, average. Gule 1000 buru, da pixo da behin beste, bakotxak igul 50 libra ero gustutan adala. Nordun hartzainepe, iten da bena bilotza lodixau ero pixu hori medizi abritxe, beti goten da arrua ero ez dakizu. Eta, zure nausila, zein izan zan, lehenago izan azula? Enkargaue? Bai,
Artzain edo? Bai, bueno, zure nausila edo jefia edo... Jefia Jose Luis, bai. Arrieta, enkargaue, goiu barkue. Eta Jose Luisek bai. ze komentatu zizun Artzaian lanai buruz edo zerbait esan zizun? Garrantzitsuena da, bildotxak loditzia eta udarara... Bai, bueno, hori gustatu zeuk denporiaz. Zeu zer esan zizun edo horrela, bueno, pixkat esplikatzeko edo horrela edo... Bueno, nik ikusi nabenin hori hola ondoiela, okeli falta zanien etxien txiki segiltzen abezan. Txiki segil, abritxe gore izeteko. Baina, bueno, han beti dira bata kankia apurtuter, popi ipurtize burten ilak, hain lodi dauz. Azkeni Eulise juen kokuitiak, lo que sea, bizirik, orduan balako ikustezunin be, tiro bajo erosamide baita jateko. Eta, zuk bazen aurretikana esperientzia arritzekin edo... batek baserria zeukala eta maiz dutezen ez? Bapek. Eta, lagundu itzi zuten zuri hasiera baten edo, pixkat esaten, abuelein bihar da edo hartzaizarrek edo topatzen aztenian mendian edo lagundu... Ez, hori denporia zeiz hori ez ikusten. Lehenengo bilotza behil eta tripaketateko eta beak ez ez do, baina bigarren ez edo hirugarren biderrez ja, zabatik lotzil ez ero. Hombre, hori da. Horantxe da eta aurrera. Da zaten aben. Nos gelitiko dago ez da, ja, urte bete inabenien, ja konturetu nintzen. Jazta gehiago, hau da gana. Gero urrengo urte bisetan txistu jota, egin du. Lehenengo urtien galdute mendizien, mulu ekargetan be, jakin ezelan kargau. Hombre, pixu bardin epini bezu alderdi bizena. Baina gero lotu da, terrenuek eta... Gero mulue bat abesti, gelditzen zara bota betetan eroso zer. Da mulue bat abesti gainke usinik zer dauen da... Hori, lehenen gurti apuru bete jebitxe. Eta, zuk aprobetxatzen zenun etxea idazteko edo esan duzu behin telefonua baia? Bai, kartaz. Amarregunera etorte San Jose Luis, provizioekin. Jatekue, dorduntze, ekartutzun, tabakue, zerbezatxue, lagunen kartie, zupe indeteko aman kartiedeko zunero aiba bota hau, da... Leku askotan, biderik ez eta norbera junbier. Igule 8 kilometro zazpiro dela da, goiti bera, bidezar bateraino, da ara bidezarrera etortzen San Jose Luis. Todo terrenuaz justo, provizioekin. Kargo provizioek eta kartu lagunen kartie, da hori, azken izaldi gainien lagunen kartie irakurtzen hor, da posik, alantxe da eta. Eta ze desberdintasun edo ze antzekotasun ikusi zenitun, hemen, Durango edo Durangaldeakin eta estatu batuekin. Desberdintasun, dana. Han ez da bengo modun jairik eta holan. Han tabernara juteko, 21 urte biozuz. Tabernak batin ipinen dau. No one under 21 years old. Da beran noa... Han sartzarureko da bizi modu gana, ero. Lasaiagoa, bai, han ez dakit. Gero egule ikustezu jente nauzixe, nire tia eskontu dagoena be. Irene, Aruin. Praka bakeruekin, ez dakizer, igul zerbeza bat eraten dauzteguaz, nik esaten nahi, hilo eta 5 urte, no zemadeko, andra honek eta zerbeza bat, ez dakitzen esan, total diferente. Bai, gauza batzutan... Oitxura... Zelan? Gauza batzutan edo kontraste handia suposatu zela. Bai. Gaztiek eta ezin da beheran, tabernetan ez ezebez, baina 16 urtazko txiereke.
16 urtaz kotxie ibiltzeko egunez, de sol a sol. Ez, hori 14 urtaz. 16 urtaz ja betireko kotxie. Orduan hartzen dabe kotxie, nahi nauzizek erosi zerbezak o lo que sea, da mendire. Mendixen eran, zindire junta berna, eta tipo Montebotellón. Arkit izan duzu, amendian olako talen batek? Bai. Entzuten izaratak eta gauza, bai. Boize burun, boize da jako kapitala. Da gu mendire zelan jute ginen, beti gora, boize burutik paseta ginen, mendi bat boize buru. Euskaldunek emili izena boize buru. Esaten dabe, bueltan zato zenien, haietan zenien boize burure dana argizek ikusten di gabaz. Zaren gabaz ez dago argirik menditzen. Da boize burun ja ikusten dabe dana argizek eta batek esate ban. Hemen gizona ja ipurditik behar hartzen dago. Askoriaz, bai aki eta bai azalbaute zauz. Total, ja, zibilizazioa ikustozu. Eta noizbait izan duzu beren bat edo aurkitu edo piztiren bat edo zerbait aurkitu izan duzu? Bai. Bidian edo? Zubie? Ez, bidian. Zubia, bai. Bai, kaskabelak. Bat urtien. Bai. Eta, zein zen, no? Geldi gelditu, o...? Lehenengue tiro, kasi, lehenengue ikusi nabena tiro, kasi. Da gero ya ikesi nabe. Mexikano batek ezauzten. Hola, palo bataz emon golpe bat lepazurrien, da, hola, doblaute gelditzen da. Da lehenengo ezauzten zelan jolastu. Kendu txapela, beti txapela ibiltzen da, mendian euskizi egon bidau. Kendu txapela ipini palo baten puntan, da txapelan keizpie, june, beran albora eruten, hurbiltzen da, albora haietan dien salto hien dau. Baten inaben aprobi, baina, ja, bigarren jopaluaz da... Eta noiz da sustoren bat edo izan duzu? Edo, piztiren bat azaldu edo ardiren bat zerbait pasa edo... Ez, sustoik horrek eurek abisa behiten da eurek. Azko urbildu ezkeno prrrrr, hostia. Eta... Ardillak aldu izan duz ezkizu behin edo behin? Bai, batutan bai. Zer zeitezen, no? Kasoetan? Ni egon zana, zeuanan patxi lezamiz. Zeuanan irrogetan mabitik. Nek urte neukazenetik, 16 urtean. Niko terrenuk ez utzoaz eskuen moduen, bakizu, lo tipiko. Leku batzutan, bidioten zanin urran ero lagunek etorte ziren, euskaldun lagunek, erdizen bizi dizenak, baina horren patxi lagunek. Lehen eurek undala 5 urte erota, holantxe, ardizen ibilik da biziletan etorten ziren, orduan horrekin handrakin etorten ziren, zerbezieran, briskan jolaztuan, nik ezko zino ez handrakin eben. Da gizonak, patxi, ardizek jungo ageu ez dakiz zer da, horrek ondo daz ez dakiz zer da, urreko gurien gero, batzukan, bestikan, da arditxe falta badi, ni kanperue, baina ni hartzain, da hartzain ardibile. Gero bile genio zen, eun ardi bakotxeko bat baltza. Markak edo, Ez, arditxe baltza, arditxe zurixe laguzen dago. Baina ez zun balio marka bezala? Hori da. Beste batek esate baina, baltzak eta arranak, honek arrana pegulan ma bierago. Baltzak eta arrana danak honarren zurixe faltoi leik ez zatu batek algo, barre batzuk. Eta zer zan horrela estatu batuetan zondenean gehien botatzen zenudan faltan, hemendikan? Ez dakit. Edo lagunak, edo familia, edo... Un concierto de cicatriz o de la polla. Ez dakit, nena. Han bakarri izan beti. Hori, familia ize edo lagunek edo... Juerga apurtxo bat, diul. Eta lagunek ze kontatzen zezuten?
idazko zinalen edo lagunek ze komentatzen zizuen? Lagunek, flipatu joen. Gero botaten utzien, gure Winston karto batzuk neguen, ero zapatillak, handotan nahi zapatillak eta lan be, gure $25, ero bastante merke. Da botaten utzien, dukados kartoiek, ¿quieres turronik? Hemen turroi eta lako, dana da, tranquil da. Eta zenbatero edo geiste zinazten herrira edo? Neguen. Neguen? Karo. Eta zenbat demora, ematen zenuten herrian? Neguen igule marzo, april, segun azten dan kampuen bedarra urtetan, John Grass, bedar gaztie, ja, ardizekin da bilotzakin beti goela urtetozu. Da igul beruaz doi ez terrenu eziketzen, da gero eta goragoa. Azken ime, 6.000 oin erolan altunan egote ginen. Gardun zoiet bedarronen ajaten, bilotzak loditzeko, eta hori bedarronen ajaten da beti gora. Eta komentatu izan dugu hartzaien batek edo, baumentzeola landare moduko bat edo kaktusan antzekoa ireki eta ura bezala zeukala. Orduan, askotan, bildotxak edo salto horretikan, edo artillak salto horretikan, hori ematen ziletela, asko zer gehiago loditzeko. Ez dakit ezer, hori gul horre... Bai, hor zurrien gulot esan, in the south, ez dakit. Eta lehenengo egunetan edo lehenengo astetan zer sentzioa zen hor? Zeiten ez hemen edo galdetu izan diozu zure buruari estatu batetan zondenean? Edo esperientzia hori ikusten zen politia izango zen? Lehenengotan zepa ez dena, zu Ameriketan zauz da zure burue ondino Euskal Herri zen, burue berandu haietan da. Eta burue izan kostatu zitzaia? Hori, ez dakit, 6 bete erolan bai. Urte bete bai eguel. Ondino urte bete pasetan da, eta ikusten dirue, dauzen peseta die. Da gero ja, inabenin buru eta gorputzea bertarako, ja norbera ona atzera. Gero hemen da buruan... Zezu gutzinen 3 urteako? Bai, hori da, kontratu 3 urterako, bai. 3 urteko kontratua. Eta gero ja, 2. urtea eta 3. zesan daztu, hobeto juntziala? Bai, karo, ja... Martxa hartuta? Bedarrizek ikusik, ja. Eta zure bertako lagunak, zertzian, txilenuak edo peruarrak, aipatu duzu gehienak, hartzai gehienak edo, ja, gelditzezianak edo, txilenuak, peruarrak edo ziela. Bai, baina lagunek ez hartzaine, patxi eta txakurrek. Zure txakurrak nola izan? Bai, Mitxol. Pero txino, beste bat eta Blaki. Txino eta Blaki bize baltzak. Gare gotzotan hemen ondo. Eta, zemoz moldatzen dira hartzaia eta txakurra mendian? Zelan? Zemoz moldatzen dira txakurra eta hartzaia mendian? Ondo, zelan. Ez dago besterik. Eta, esan dezku orduan, lagunak edo zenitunak edo, hartzaiak ziela, ez? Denak gremio berdinekoak, ez? Bai, baina horrek neguen ikustezuz bakarrik. Agostuen bilotzak saldu jendie. Gero, septiembrin, toruek esatekean, baina karnero, letxan el karnero, dordun ardize bost hilabete jendau, neruen bilotzak jaixoten azten di. Dordun, sasortarako, kortetan ja ardizek, kortetan ardizek kanpuen, baina segun azten din bilotzak iten, hartu ardizek bilotzaz eta korta barrure. Dordun hori sasortako rantxuren eukibiezuz ardizek.
hori ziren da enero, kristonotza, bedarri pez, kalo ja gero marzo erolan, bedarra kanpuen azten da nien, bilotzabe, batzuk hilebete, beste batzuk ondino egule jaixoten, azkenenguek, baina ja handik urten emida, beti gora. Ardizek hariniketan doiez, beti gora. Bedar fresko egaten, garo, negu guztixen alfalfaziku egaten, da ardizek aurrera, da bilotzak ama falta nien, bilotzak, karo, han ez ni eta pentsudan egondik hortan jaten, da bilotzak atzera. Da ardizek aurrera, du. Zon flipetan, zer da hau, du. Egia da normalen ardi bat juten balimada, talde oso bat, hasten dela juten? Zelan? Egia da, bat errekara jausten bada, besti gatzetik, bai. Golan ekortzen normalean. Bai. Eta deitzeko edo, pixkata gintzeko edo nola itezen egin? Makila edo bazten hon edo txapurra esentezen egin? Gero erreka pasetako ero olako arazudeko zunerako zeiten da, neguen, dauz, gelditzen di beti bilotzak amabarik, biloz bombuek esateak. Lorun olako bat horrei bibiroi emon da, zeu erratu zariniketan rantxo guztixetik bilinari bibiroia, zeu logo eta bidero eta goztatzetik, harineketan. Ze domeketan eta egule etortezin kanpoko jentie, familize, gumiek ikusten bilotzak eta nik esatera, ikusiko da behar, bibiroia harineketan dago eta boz bilo, gumidanak barrezka ez dakizzer. Da olako bat lagunek jozu, Nordun erreki pasau biozu niño lo que sea, zoiezu are deitu, izen ebili eta hartu txakurre modun da, pasatu zu errekiero, zu biziero dana dela, da eurek azten di pasetan. Zu bizietan enta be aprobetxau ite genuen, gero kontetako, gitxi gora bera, hiru lau biderrez urtien, ero? Eta nola kontatu zenetun? Zer batzuk esan izan digute, inglesez zenbakiak horrela ikasitzik ez dela, kontatzen, ardiak da. Kontatu barri da, zenbakotxa gure da moduen. Binan da, eunera aieta zaninen, eupada bat eta beste batek palo baten marka bat. Daran, laro eta zupe, esan biozu, bestik ikusi deixen apunta ozule. Azkenin bakonto jozuz markak, gau eta iru. 2003. Berrota zei faltari, ez da genik. Hogei bat geuke janduz, Eta normalian edo, nola ikasitzen? Arazoak ez duzen edo inglesez moldatzeko edo? Hemen eskolan beti barri jenaben. Inglesen izateko ikesiko pa, izateko bikot inglesa eta betu gero. Baina ez, inglesa barretze bakri jenaben neguen, de enero a marzo, da gero egun saltiagoetan bai, igule tramperu etorte zanin, gobernuko tramperu, edo kasadore batzuk, bai, oktubre bueltan kasi zabaltzen da baten famili bete etorri izan, tienda de kampaini bili balaikenan neuren albuen. Hombre, encantado, you want a red bean, so preto. Claro, de la hostia. Eta ogila ere itezen duten? Bai, zulue, bada oso retratu bat edo ikusten dena. Baina, bai, dotxabanan, da lapiko bat, tapa eta guzti, acero de fundizion, ero, praza bota gainetik eta ez da la erretan. Da, bezalanan pan bimbo, han ez da, hemengo modun, eguneroko bizien. Eta, zu jun aurretikan, bazenekin sukaldatzen eta moldatzen zenean sukaldian? Apur bet, arrautzak egiten uniko. Ezanik ezin naben. Lehenengo hilebete gonitzen etxien, esan do lehen hilebete gonitzen lan refugio baten, han nukin binaben jateko, neu jateko, da han ikurik ezin naben, bai. Meguli pinin jabak egozten, da eta la platera de jun probetan, si todavía están duras, joder. Denpora gehizon biko dabe, bestor duetean. Edo da, baina bueno, a lo malo, esan inori jateko eta bakizu. Bai, zuretzako propioa. Neuretzako eta bueno, neu bakarrik ikusi nabe neure erruek. Eta
Gogoratzen duzu bildotxak, ardilek erditu zituztenean bildotxak lehenengo aldia? Nola lagundu berri izan zenun bildotxak ateratzen eta horrela? Gogoratzen duzu lehenengo... Jaixokeran, edo... Bai, jaiokeran. Bai. Lehenengo aldia nintzen unian, impresio nintzizun edo... Ez, nik inorduko ikusitxozu beste bat ezala nik diken daben, edo... Karo, ikustu zuen beste bat diken, zela diken daben, no? Fijau, edo... Gero barretz hori ardi bakotxa diferentie da. Batzuk igul ezin dozu eta... Ure eta jaboie diozu, ure pela eta jaboie o lo que sea, o... Karo, depende zer dekon. Batzuk igul bilotza hile, igul zatike. Usain bat, zigarro baten biher, musturren ipini zigarro ez, bestelan egua. Bezkaldu hostien bada, Eta, ja, beste bi urteak esan duzu asko sobeto juntzara, ja ohituta, ikasita sukaldatzen bazenekin, ardilekin ja ondo moldatzen, asko sobeto moldatzen. Eta nausiakin ere, jarraitzen nausi bihardinean uzako lanetan, ezta? Eta bi urte horietan edo esan duzu lagun bat entzenula euskalduna edo, ez? Zelan? Inometzen azkenengo urtean edo lagun bat entzenun euskalduna zu honea etortzeko azinean, ez? Hil nizala? Ez, lagun bat euskalduna intzenula, egin zenula. Laguna intzenula. Laguna, bai, baina bueno, lagunakan beti. Bai, baina esan nahi, onera etorri horretikan, Durango ina horretikan zukasmoa zenun data baten, fetxa baten etortzeko. Bai, bakaro junizuen, da azkerren etorri nintzen 6 hilabete berandua. Zure lagun bat intzenun hor? Ez. Karo, bilotza saldu egiten di agostuen. Da gero ardizek, eneror arte goiti bera doi ez. Da ni kontrati amaitzen damen junizuen. Da karo, gauzi izen zen, ni etorri ezkero ona, nire lagunentzako ez euan euskaldunik. Da nire hori patxi, 18 urte ean da hori peruanuek eta ez da gure ikusi, da orduan usabak iban berba imigrazioiaz, da bai hau nik atxi 6 hilabete gehiago egon banek, da bai, bueno, ez dagoela arazoik eta egoteko. Eta Artzaizarrek zerbait komentatzen zuten leheno nola lan itezan, leheno jutezien euskaldun guztiak eta zu juntzinaneko garaiak edo konparatzen zituzten, esaten zuten leheno jende euskaldun gehiago zehola eta horren gutxillo edo zerbait? Bai, eske lehenan boizen da hotela zego izan euskaldunek, Hotel Valencia, Gernika bai. Baina, karo, euskaldunek jundie apurke amaitzen da unin dago zentro asko, Back Center. Ikusiko zen nire, no? Eta aukera izan ezautzeko, adibidez goixi eta aukera izan ezagutzeko? Bai, neguen daulan bai. Neguen, karo, zeiretan jana farixe inok preparaute, barret. Da enkargao hartu pikapa, beti zen, mantak garbitu dira, edo herriren hori, eta juen, tranquil, da. Bai, aprobetxau, beste pare bat buelta, lo que sea, no? Pentsetan nuen egon zarin, hemen edartu, hemen herrizen neuke gelituko nintzake, baina ude barri zen atzera beti gora. Eta ze toki gehiago zautu zenitun? Estatu batuetan horrela herriak edo, mendilaz aparte zautu zenun? Bueno, gero urte bete terdi indian gero, ama eta etorri zine oporrak hartute bizitzetan. Daia Yellowstone Parkera junginen, ama eta tio eta big family, Baina hori berandu izan zen edo hori jazu honea etorri eta... Ez, ni ju nintzen, amak esan dut, zu Ameriketa, juen, etorriko za bueltan. Handi, gero kartetan da hori, eta esan dutzen, no biziki topagote hemen da, ni hemen eskondute bertoko eldizuela, eta
handi zei betera arrebi eta ama oporrak hartu den bizitzetan. No bila zautzea, ez? Karo, ama pentsetaban, bai gulara junde, zelan bierra gogorra dan da holan. Bai, jun, etorriko ez da bueltan, da gero, handik urte bat edera kartak ez da esan, no bitxideko eta gure berto melitxukera betiko eta, segi zenara. Eta hori Yellowstone Parkera jun ginen. Eta, zer gehiago ezautu zenuten, Gero, han ez zebez gehiago. Montana, bai, algolan. Pasaran. Holan, gauza hundik ez ebez, bai, hori da. Eta, ja, atzera etorri zinean, ja, bueltatzeko zinean, kontratua bukatze zanean, zure kontratua bukatze zanean, ze asmo zen, honea etorri eta berriro probatu ea aukera zegoen beste 3 urte aztuteko, edo ja honea etorri? Ja, ez, mi pentsan etorri hona eta ia, hemen topetan moztea zer. Pentsan abenu independen esperientzi, ez topoko zer. Eta, hori ze urtetan izan zen, edo gaita maitzean, ez da? Bai, bueno, Gabonetako, bai. Orduan Gabonetako etorri zinean? Eta guatzen da zuen zen bidea hegazkinean? Bai, bueltan Idaho, Chicago. Chicago, Madrid. Pero Madrid, Durango, Bai. Eta zer sentzazio zen hon edo? Pena ematen zizun hori den austia, edo ilusiago hori etortzeko, edo? Ez dakit, Madrilen ikusi nabezanin Citroen BX eta bidi eta esaten nabe. Vaya mierda es esto, ¿no? Si no entro ni en el coche. Baina, bueno, jente gana behitu zen, claro, toritzen holan zapata batzukin da holan, sin más. Zer torri zinen, mendiko erropakin edo zure erropa propioakin eramatzen? Erropa propioakin, claro, hombre. Esatezu hor, etzen nula erabilizuk maletan eramandako erropa, ez da? Claro, hane honako erropa eta... Txukunegia, mendian. 2 días, egun bi. Hane, arkonda bakerue, da prakape olornazko plakak, edo... Bai, erosua. Hori da. Eta, Durangoa ze izan zen? Piskat ilusia lagunak ikusteko eta horrela, edo... Bai, hombre, bai, aburre, bai. Jante, gule, gente 14 urteko genti edo, ja, bizarra danak eta hola, hori da, la, buah, claro, genti aldatut eta... Eta horrela, gero ja... Gero, kuadriako gente batzupe, drogan jauzi ziren o lo que sea, y... sin más. Eta azkenen zuk 3 urte emantzen ditu? Bai, 3 urte erdi. Eta zuk uste duzu esperientzia horrek balio izan dizula aita modu baten edo hobeto zautzeko? Horrek zerbiduzte danerako, horrik ez dio dana. Dana. Panadero, carnicero, meteorologo, sastre, dana, osea, dana. Hori da, bizi modu zerdan jakiteko onena. Baina hori, urte bat nik izango zen, uste honik. Orduan, esperientziarekin edo gustora galditu zinean? Bai. Gustora hori esatuzu, jode, bakarrik ikizioten dana, ja, balizio da la hostia. Handik ero esatuzena eta que esto es duro, ¿cómo que es duro? Bierna inda gero eta etxera juen da dutxi edeko zuetxien. Jode, bueno, amak afarize plateria, bueno, kaya. Gauzak gehiago baloratzen igual erakutsi dizure bai, ez? Zelan? Gauzak gehiago baloratzen ere. Hombre, mai bat jentik ez dakit zerran bez. Egon, 8 betero platera lan belaunetan jaten, da hartzezu nin mai bat olan, clean,
ukanduekin txalu joten, bueno, ekarri jateku. Buah. Holaren gauza asko, lau ibilki, andaren liso. Zortzile bete zapaldu barik, ezer holan beti mendixen. Bide bat zapaldu, hasi, lau pasu emon, zematen ikeban Karluizek 1 metro, konometrau, bueno, buah. Haze zei biltzen, oi, bala, hostia, hemen ibilek, Baina, karo, hortako gombiozu, 7-8 bete beti holan, horkatili edoletan, da, karo. Maixe laku, maixe la hostia. Eta, komentatu izan dezute igual, juntzinenetik, etorri zinenea, izugarrizko aldaketa intzenula? Lagunek edo familiak edo... Hombre, danak. Danak, gente danak. ¿Pero qué dices? Joder, ¿qué? ¿No es así o qué? Pero, bai. Tipo, ya, ez dakit, gizon dute, osatuz tiren, Eta zu ala sentitu zenean, gizon duta edo... Ni ez, baina, bueno. Bai, detalle batzuz ikustazuz, lehen zer itxe zeinun, baina esatu, umekerixe die, amabosturtaz o lo que sea, hortxe defenditzen nintzen. Umekerixak, lengo gauzak. Eta, gero esan duzu, asistenela ja, biharra topatzen, Ja asistenen, ja etorri, eta indikan seituan, biharra topatzen, eta ibilizea imetxero lanetan, zezipintzen dut mekanikoko FP bat, ezta? Bai, ez duten zerbidu ezetarako baina, bueno, bai. Eta, ibilizea hoi, lan gogorretan, esan dezagun, igeltxero moduan, gero ere bai, zerreri baten, eta zikustatu esperientzia horrek balio izan dezula, gero burutu dituzun lan akiteko? Bai, edo zein lanetako da hori esperientzize. Azkenien hor, Zapatu, Domeka, San Pedro, San Juan, Mendixen zauz, hogeta labor du die. Gozeko lauretan igule, tilin, saldixen arrana goiti bera, Ze hosti, soltau indar oso zer da, espazoi ez egixen, urrengo unien, 5-6 ordu. Eta, zuk atzera begira edo, hola, bizta atzera botatzen mazu, ze eman dizu estatu batuak, horrela, orokorrean? Estatu batuetan izan dezun esperientzia honek, ze eman dizu zuri? Ez dakit, zen muzten ingerra hona etorrik gero bilurrik SBS, bardinduzte, ez dakit zer esan, pinu bota ero dana dela. Esan duzu, ez hemeni 8 ordu seguruzune. Gero txera noien ere goera, bueno. Ja pentsa barik, musiki deko zule eta ez dakit zer da, jarria di bigarrenezko rollo, baina dana, ez dakit zer esan. Bilur guztiak dute, ja. Eta, orain berriro jaioko bat zina, jungo zinatek ere bai estatu bat dutera horrelako esperientzia bat bizitzea, 3 urte horrelako lan gogorra egiten hartzain moduan? Uin? Bai. Orain jaioko bat zina eta berriro... Bueno, ez dakit, izen ziren zirkunstentzizak. Allí ez pasan hilda o lo que sea, ez dakit, tokau dana izen da. Bai, ez dakizula. Claro. Bale, nik elkarrizketa hemen amaitutzat emango dut. Nahi bali mezu zerbait esan edo iruditzen zaizula zerbait ez dugula aipatu edo estatu batuetan dauden euskaldunei buruz edo esan nahiko zenukena, zuk esan. Tranquil.